txorien eterrak, eta ongi etorri gurera, ze moduz da barmentz? Oso ondo, Bai? eharki, atzoko jai egunak, deskantzatzeko lagundu zion. Hombre, bai, beti ondo etortzen dira, eta gu guzuekin gustore egoten bagara ere, jai egunak aprotzatzen ditugu, eta gure gaurko famatuak, honek bai. Honek, zior hau ne kuadriakoa da. Txorienen izan gendun, gaina lehen esan didot arbitzeria, 15 urte zituenean ero, txorienen izan gendun, baina, bueno, enoak gehiago aurratzen, hoberena da, bere ikustea, eta ea ezautzen duzuen, nordan gure gaurko famatua. A ber, eman. Hauka, Malenosa naiz, mendiko eskiatzaile eta korrikalaria. Eta, bueno, gutxikitatik etxian beti izan gara oso barazkizaliak, baina oroitzen dut nire plater gustukoena beti amamak prestatzen ostan alkatxofak urdaiazpikoak egin ziala. Eta, bueno, erronka jartzen dutzu eta beak besteko goxuak itxeko gaizaren, alkatxofak urdaiazpikoak egin. Salta bat. Agur. Venga, Malen, eskerrik asko. Bueno, nik idatzi nion WhatsAppa Malen esan nion, bitu. Gaur-gaurkoz, erraza ikusten dut, asko entrenatuta eta pixka jartzen banaiz, zuri korrika irabaztea zure amonaren alkatxofak urdaiazpikoarekin hobetzia baino. Asko entrenatuta. Bestea, amonanak ezinezkoa dira. Orduan, berez, badakizu errezeta ez dauka zailtasun askorik eta ni pixkat aldatu egin dut, ez dira izango, horiek, orduan beste era batera, bai izango ditugu hemen orburuak, bai izango urdaiazpikoa, baina ingo ditugu lako, arrautza purtu batzu moduan, orburua frigituta joango dira, oinarrian patatak ez dira patata frigitu batzuk izango, baizik eta gurinetan labean ingo ditugunak, kirol ikuspuntutik behiratuta ez dakit gauzarik osasuntxuna. Bueno, danatatik jan behar da, ez da? Baina, honek erreko ditu, Orduan, hau izango da nire lehen aukera eta zuk ze egingo dioso. Nik motza egingo dut eta motza egiteko egingo detena da orburuak frigituta ere, urdaiazpikoarekin noski, baina kasu honetan nire erara egingo dut. Eta egingo dut romaneskotx saltsa bat. Esko Katalunian eta horrela erabiltzen da kalzotzak jateko, kasu honetan orburuarekin ere oso ondo geratzen da. Edozein barezkirekin ondo geratzen den saltza bat, txorienen behin baino gehiagotan induguna, egiten erraza eta gaur orburuekin joango dena. Lehen errezeta, orain azalduko izuet, nola doan. Patatak raskatu, uretan garbitu almidoiak kentzeko, gero lehortu, zu bizian salteatu ingo ditugu pixka bat eta labeko erretilu batean jarriko ditugu gurinarekin eta gure belarru zeintzuekin eta paratxuriarekin batera. Laberatu 200 gradutara 25 minutuz. Bien bitartean orburua garbitu, xerra finetan moztu eta oliotan frigituko ditugu. Gatza bota eta gorde. Olio berdinean arrautzak frigitu. Patatak egin daudenean perrezil zehatua gainetik bota, orburua gainen jarri, arrautza frigitua gainen jarri eta honi urdaiazpikoa gainetik bota eta zerbitzatu. Orduan, nik suposatzen duen bereien etxean amamak gero ingo zituela, orburuak garbitu, egosi, eta gero egiten dana, nik etxean egiten ditu dana urdaiazpikoarekin egiten ditut, saltza berde bat izango asa moduan. Hartu urdaiazpikoa, baraztxuria, gero pixkat irina botatzen dio, perresila, saldarekin busti, ero orburuak egosteko urarekin busti, eta bertan lehen egositako orburuak pixkat kozinatu, eta nik horrela egiten ditut, era tradizionalean. Baina esan dagoa, gaur beste modu batera ingo ditut, eta horretarako patata hauek, gaur ingo dituna, patatak gurinetan labean erreta. Orduan, zuritu ditu dela, holan, ataletan kraskatuko ditut, eta ingo ditu dena da gero, uretan garbitu almidoiak kentzeko. Garrantzitsua, uretan garbitu, asko egiten dituzte, gero ondo lehortu behar da. Nik ez ditu sartuko olio askotan, orduan ez dute saltatuko, baina jenteak egiten ditu. Gero nik garbitu egiten ditu, eta gero sartu horra. Eta danak saltatzen du. Gero festa dauka bitxan, eta holakorik ez dugu nahi. Orduan lagunek utzi hauek, nik holako ataletan kraskatuko ditut, laukitan nahi izan ezkero, nahi duzuen moduan, baina gero uretan garbitu, eta salteatu kolore pixkat emateko, eta gero labean bukatuko dira, gurinarekin, bartxuriarekin, eskaia, erromeroak harri dut. Bere kutsua emateko. Bakotza nahi duen espeziakin ikutxo. Horrekin zoazen bitartian, bazen Malen hobeto ezagutzera, ezta? Jende askok ezagutuko du, baina Malen, oinatiarra da, trail running espezializatua, hau da, mendi korrikalaria, eta bera mendi lasterketetan eta horrela hasi zen pandemia ondoren. Aurretik igeriketan ibiltzen zen, futbolean eta ibiltzen zen,
baino bere ibilaldi berria mendi lasterketetan pandemia ondoren hasi zen, eta oso gazte izan da, 18 urterekin ja lasterketak irabazten hasi zen, bai nazioarteko lehiaketetan eta nazioan bertan. Eta, bueno, berak 2022an ja, mundu txapelketetan parte hartu zuen, eta bertako Open sailkapenean berak finala irabazi egin zuen 2022an, 2023an munduko txapelketa orokorrean laugarren geratu zen, hurrengo urtean 3garren sailkatu zen, hemengo lasterketa famatu askotan, adibidez Zegama Aizkorrin ere podiuma 2tan lortu du, hau da, profesionala eta munduko emakumerik hoberenetarikoa, ez da gutxi. Mendiko lasterketetan egia esan, hor Salomon taldean ja hor hasieratik fitxatu zuten. Baina uste dut, lehenengo irabazi zuena, etxeko Aloinako igoera, etxeko lasterketa izan zala. Kriston aukera badaldin baukazue Aloinako igoerara ikusten zein parte hartzen juteko, giroa ikusgarria da. Zegama Aizkorrikin badauka parekotasun bat Aloinako azken igoera, igoera gorakoan, eta oso giro polita egiten da, eta nik berakin, hemen izan genuenean da berakin hitz egiten, ja pertsona bat, 15 urtekin, eskolara jo baino lehenago, 15 urtekin, igeriketara jute, igerilekura jute zen entrenatzera eskolara jo baino. Horrek asko esan nahi du norbait. Bai, esan ere, goizeko 5 herritan esnatzen zen igeriketara joateko, eta ondoren eskolara joaten zen. Eta eskolara, hori zein egiten du gaur egon? Horre erakusten da berak dauken gaitasun hori eta exigentzia hori kirolean ibiltzeko. Horrela iritsi da tokira arte, bestela ez. Eta, garrantzitsua kirolean ere, ez dala bakarrik fisikoa, baizik eta nutrizioa, psikologia, gai hauek ere oso garrantzitsuak dira kirolean errendimendu handia emateko, ezta? Zega, pentsatzen dugu bakarrik dela, entrenatzea, korri egitea eta kirolan ibiltzea, baino ez. Horretaz gain ere, burua ere ez oso garrantzitsua da, ze azkenen gorputzak beti esaten dizu, nekatuta zaudenean, ze gelditzeko, ezta? Gelditu, hemen mina daukat, eta hor jarraitzeko, hori ez daki zer dan zailagoa, fisikoa ala mentala. Horre oskor puntu bat izatea eta kirolari badaukat, ez? Nik uste dut momentu baten dana nekatuta dana daudela, eta hor, honen buruak esate du, batzunak esate du, bale, nik oinarte gehiago ezin dut, eta utzi pixkat atzera geratzen dira, eta beste batzuk, nahiz eta berdin entrenatu fisikoki hon, berai hor da buru kontua esate dela, venga, segi pixkat gehiago, beste puntu bat gehiago. Eta psikologiaren gai hori, Usue Otxoarekin lan egiten du, Txorienen ere izan genuela, eta arek ematen zion ja duela 6-7 urte izan zen, ze garrantzia daukan buruak kirolean, ez? Eta hori ere, Malenekin iaz urte bukaeran aukera izan nuen olako Oiartzunen emate hitzaldi batean egoteko biok, eta oso profesionala, elikadura, eta, gaur egun kirolean. Gaur, esan behar nizun, bai futbol taldeetan eta kirol askoetan, gaur egun, psikolog, bai. Ze askotan, ezberdintasuna hau da, biak parekatuta daudenean, buruak ematen dizun puntu hori, ez da? Hori normalian garrantzitsuna izaten da. Eta futbolariak igual gola ez dutenean sartzen eta horrela, kriston berakada izaten dute, eta hori dena ez dakatelako ez kalidadea, edo igual da burua ez daukatelako prestez momentu horretan, beraz, garrantzitsua osasuntsu egotea, bai fisikoki eta noski, mentalki. Hemen, izan gendu gero igerilaria profesionala, Ibarko, zaitateatzen izena. Egon zan, eta horrek olimpiar jokoetara jotea lortu zuen, 4 urte egon zan, 2 milesima hobetzeko. 2 milesima. Joan alizan, hori, eta berak esaten zuen, bako zer dan egunero, entrenatzen, 4-5 ordu marra urdin bat jarraitzen egotea igerilekuan sartuta. Ze beste kirol batzuk basaude, ez, taldekoekin hitz egiten, da, ez da, badago beste giroa. Ez, antzara, zupakarrik, igerian eta marra urdina. Hori entzuten nire bai, Usain Bolek esaten zuen. Pasatzen zituen 4 urte, 9 segundu besterik ez korri egiteko. Bueno, 9 baino gutxiago. Eta pasatzen zituen 4 urte oso entrenatzen, eta esaten zuen, nerea bakarrik dira, 9 segundu hauek. Hori dena... Hortan, guk egiten genuena,
honek ultratraiak, 100 piku kilometrokoak, bueno, baitzat, denbora pilat entrenatzen egon zara, baina gero, 15 ordu egon zara mendian korrika, gozatzen entrenamendu guztiak egin dituzunak. Ez da, alde hortatik... Baina hor, gehiago disfrutatzen duzu, ez da? Azkenen mendia ateatzen zanen, eta, bueno, mendia gustoko balin badaukezu behintzat, bai bizterekin... Arbitz, hor dauzkago momentu goazela pletoriko esaten, danak aurretik eman behar dizkiat. Gero, dauzkazu beste ordu erdi esaten, ze letxe egiten du nik hemen, ze kokotera ino nau, naskauta nau. Gaua ez da, gauez... Gero daude beste momentu batzuk, bueno, akriston gora berak eta egia da, oie, jakitea eramaten garrantzitsua dela, eta, bueno, gure penuriak ere izate ditugu, Hemen Arbitz ikusi duzu, olio pixka batekin, gatza bota diot, gorritu ingo ditugu pixka bat, eta gero, labeko erretilu batean, labea 200 gradutara duzkat, eta ingo duna da, baratxuria bere hortan. Osorik hartu, erditik moztuko dut, eta horra jugo da, eta gero, nik kasu honetan eskaia eta erromero ekarri du, baina beste espezien batero, albaka pixkatero, bota nahi bezu lehorra ero, baratxuri lehorra ero, kipula ero, piperra utza ero, zuek bota nahi bezuena, Vale? Bueno, psikologiataz itzein dugu, bai, fisikoki ere garrantzitsua dela, baina noski nutrizioa ere puntu oso garrantzitsua da kirolean, ezta? Eta horretarako badaude elektrolitoak, zer dira elektrolitoak? Gure organismoan uretan disolbatzen diren karga elektrikoa daramaten mineralak. Oso ohikoak direna, jakingo ditezen bezala, magnesioa, fosforoa, sodio, potasio, hau guztiak. Orduan, honek zer egiten du? Funtzio garrantzitsuenetariko bat izaten da, gorputzean likidoen oreka erregulatzea, hondakinak kanporatzeko eta gorputz temperatura ere erregulatzeko balio due, eta nerbio eta muskulo funtzioak ere. Horregatikan oso garrantzitsuak dira, eta nondikan lor ditzazkegu, osagai edo elikagai ezberdinetatik, adibidez, sodioa gatzetik lortzea daukagu, potasioa bananatik lortzea daukagu, kaltzioa esnetatik eta magnesioa fruitu lehorretatik, ezta? Zer gertatzen da kirol profesional hauetan, ezin dira mendikan hartu, ze igual eskaz geratzen gera. Ze asko kontsumitzen dugu, asko izerritzen dugu, deshidratazioa oso handia da, eta gaur egun horretarako existitzen dira, barrita energetikoak, gel ezberdinak, eta honek egiten duna da, elektrolito hauek guztiak kontzentratuko egon, eta karreran zauden edo lehiatzen zauden bitartean errexago hartzen dituzu eta gorputzak hobeto digeritzen ditu. Oie, gainera, txorienen hainbat egin ditugu, izan genduen hasieran txorienen, hasi ginenean, geneukan olako kirol aditu bat, etortzen zala higian behin, kirolara beideratutako elikadura gomendatzen, ez? Eta hemen egin ditugu edari isotonikoak, egin ditugu lako barratxo energetikoak, egin ditugu baita gelak, egin dut danetik pixkat, eta edari olako elektrolitoak eta horretan aberatza diren edariak etxean egitea oso erraza da. Nik uste hor badaola negozioa, Orkeston negozioa da. Pillo bat kontsumitzen du, geroz eta gehiago, eta itzeitein egon gara lehen, eta edo nork edo mendian hasten danen, edo korrika hasten danen, edo zein kirol egiten hasten danen, hori... Bai. Nahi eta nahi ez. Hemen, hau labera doa, gurina bota diot. Gero, honek 25 minutu eramango ditu labean. 15 minutu da mazkenean, atara eta gurina hemen urtuko zaigu, ondo bustiko du gurina horrekin, eta patata hauek dira, beraie bakarri jateko errak. Ordan hau labera doa eta horburu egin hasiko naiz. Osando. Desorekak ere noski gertatzen dira. Noiz? Elektrolito falta dagoenean. Eta ze gertatzen da desorekak daudenean, ahulezia nabaritzen da, normalian gehiegizko izerdiak botatzen ditugulako, deshidratazioa dugulako, eta kasu larrienetan ere, konbultsioak ere izan genezake, beraz, kontuz eta kirol asko egiten malin badugu noski, elikagai edo osagai hauek hartu behar ditugu, noski. Ez da berdina egia da, eguraldi beroa badago, hotz gehiago badago, nik egia esan, oin neguan ateratzen naiz da, gorputzak gutxio eskatzen dizu, bero iten duenean, normala da moduan, baina ohitura moduan, naiz eta izerdirik ez bota ero, ez izan egarririk, eraten jun behar da, denbora guztian, kirola iten nahi eganean, luzea baldin bada,
ohituratzat hartu behar da, une oro eraten jutea, eta berdin da. Bueno, isotoniko ematen izaten bada, izardi askota galtzen baduzu hobeto, baina ohitura hartu eta ez da, egarria daukasunean eraten baduzu ja berandu. Normalean, kirolean berandu izaten. Karbohidratuak ez da? Gorputzak behar ditu kontsumitzen? Hori, gasolina hori azkenean. Hori da energia, ez da horregatikan esaten da, pasta edo jatia kirola egin aurretikan, energi puntxori ematen dizu. Jarmen, zauek ingo dituguna, legune egin genituen, zuritu, gero burua, eta gero ingo ditu dena, xerra finetan moztu, eta sartagi ematean patata frigituak izango balira moduan, txip erako horburu batzuk frigituko ditugu. Kurruzkari geratzen dira oso gozoak, eta nik honen froga indut, nire kuadriakoak dira oso haragi jaleak. Barazkiak ez ezki gehiegi gustatzen. Eta hau jarri izan dietolan pikoteorako, eta hauek ederki jaten dituzte. Baina horrela jarri, eta frigituta, esaten da, hau beste gauza bat, hau ja ez da horburua da, horburua da. Noski baiet. Baina, eta maleneko oso ondo daki, urdaiazpikoarekin. Urdaiazpikoa, eta denai, elikagai guzi laguntzen die. Ez horburuei bakarrik, baizik eta ilarrei edo lekak edo zer gauza jaten deguna, urdaiazpikoa agitzen balin badiogu, oraindik ere, hobeto. Betxo, gaur, gure lantaldeko bat ez daukago, ikastaro batean dago, baina arek esango zuen, errezeta hau probatu zuen horburu gabe, zoragarria dago. Hori klasiko bat izango zen, berak, hau, honekin jango duke. Urdaiazpikoa, horburuekin igual, pixka bat, horburuak urdaiazpikoarekin ordez, urdaiazpikoa horburuekin, igual zapitxo batzuk ez da. Hare jango luke, gaina patata dauzkagu. Arrautza frigituak eta urdaiazpikoa. Zertarako gehiago, ez da? Zerate alda gaizki, holako afari bat, zein etzaio gustatzen. Eta horburuekin bada, hobe. Penetan, probatu ezazue gaurko errezat. Bida, horburu eta hitz egiten ari garela, bere nutrizio ikuspuntutik, noski oso garrantzitsuak dira, zuntzean, vitaminak ditu, antioxidatzaileak ditu, mineralak ditu, eta horretaz gainere digestioarentzako laguntzen du. Hori, eta gainera, kaloria oso gutxi dituela gehituta, edozein dietatan oso garrantzitsua, gure horburuak. Beraz, ez kendu horburuak, eta naiz eta urdaiazpikoak izan, horburuak bertan egon behar dute. Eta modu askotan jartzen alditu. Hemen hainbat eta hainbat errezetain ditu horburuekin, lehenko hastian ero astontan zaite egin dugu beste bat ere, eta horburua, bertan naparrak oso ona dauzkago, bertakoak, janditzagun horburuak, urdaiazpikoarekin gabe, frigituta, botekoak, izostuak, nahi duzuena, baina jan horburuak ona dirata. Nik hau ekin zuitz. Batzuk esango dute, limoi egeztia ematen osidatu ingo dira. Bai, osidatu ingo dira. Niri berdin zait, kolore aldatuko zaie. Gaina gero frigitzean, niko marroia geratzen dira. Orduan, limoi zaporea ez diadan ez eman nahi, ez ditu, hemen igurtzi egin alko nien, egia doin igurtzi eta limoiarekin, ezian osidatuko, eta oin ikusiko zue hauek, ja hemen, hasi dira belzten, eta zagarra moduan, osidatu egiten da, haizearekin, baina horrek ez du esan nahi, gero kaltetu ero gaizki jartzen dienik, Hori da, kontu estetikoa besterik. Izugarria da, nola azalarekin ez dan bate oksidatzen, baina ja behin kenduta ez da, kanpoko lore guztiak, momentuan. Gu jatetxean horburuak eta asko itxen genituen, guanteekin itxen genituen, honek latezekoekin, zebe bestela eskuak ere, hartzen dute kolore iunska. Orduan, asko imarritu zuenean kajak eta kajak, komeni izaten da, komeni nahi izan ezkero. Gero, ia da, garbitzeko eskuak pixkat aldreza dela, Horako truko bat nahi izan ezkero. Eta bestela limoiarekin garbitzen dira gero ondo, txorrotan azpian. Honedia, amonaren trukoak. Badakizu honetaz, elikagaietaz hitz egiten ari gara, badakizu, kontsumitzen ditugun elikai askok behintzat mikroplastikoak dituztela? Ja, hori gero eta gehiago entzuten behinez, baina hola bate da. Hola da, eta ikertuta dago, eta benetan egia da mikroplastikoak kontsumitzen ditugula, baina ikerketak ez du esaten ere oso kaltegarriak direnik guretzako,
gainera ez direla gure gorputzean betirako geratzen, baizik eta gure beharrak egiten ditugunean ere ateratzen direla, eta ez dago 100% argi kaltegarria direnik edo, kontsumitzen ditugula, bai. Orduan, hombre, asko kontsumitu eskero honak ezin dizen, seguro, bai? Hori nondik dator, normalean, igual ur botilatako plastikoetatik, barazkiek normalean azalean ere izaten dituzte, orduan, toki askotatik handatoz, ere, airean ere mikropartikula hauek ere badaude, orduan. Ez kontsumitzea, ezinezko izango litzake, baina, igual, pixka bat gestea kontsuma, igual, nahiko ideia ona izango litzake, hau da. Lasai egon, behintzat, ez larritu inor mikroplastikoak gorputzan sartzen ditugulako, lasai. Osea, elikagai pilo batetan daude. Pilo batetan daude, eta ez kontsumitzea nik uste gaur egun behintzat ezinezko izango litzakela. Hobe ez, beste gauza askoekin esaten dana. Hore, ze gozua da hon, baina bak zer daukan? Ez, hobez jakitea. Gauza batzuekin hobez jakitea zer daukaten. Haue badakigu. Gu gaurkoa, bada, ez, prozesatutako zerbait jango du. Gu lantzen ari gara. Baina, ikusten du, osagaiak eta kalitatezkoak eta gureak eta inguruak izan ezkero, hor ez dago inungo, arriskurik. Orduan aukeran, etxean zuek gintza zuetana, bertako produktuekin bada hobe, ero gertukoak, ero ondoko basarrikoi erosi, eta hor ez dago arriskurik. Hor mikroplastiko gutxi hor. Bestetan ere, naiz eta egon ere ez dago inungo arriskurik, orain ez larritzeko inor. Eta badakizu, larun bat honetan, zer dagoen? Bota, zer da? Karapaixo eguna, arrasaten. Bai? Malenen herriaren onduan, eta, nahi izan ezkero, gerturatu dezakezu, badakizu zer dagoen karapaixoa, eta ogi moduko bat bertan txistorra eta arrautzekin egindakoa dana, gaur egun ikusi dut ezberdin asko daudela eta denetan ere era ezberdinatakoak egiten dituztela, veganoak egiten dituzte, gozoak egiten dituzte, baina tradizionala hori da. Da ogi zati bat, txistorra eta arrautzekin egindakoa. Ze ona. Ni izena gustatzen zait. Karapaixoa. Karapaixoa. Ostra, da izen brutala, eta ez da, zerbait esanik aduk? Bai, esanik badauke, amabitxiek eta aitabitxiek beti bere euren semebitxiei oparitzen diete, eta hauek ezkondu arte mantentzen da tradizioa normalian. Hau asko gertatzen da ere, adibidez Katalunian Mona de Paskuarekin, hau da txokolatezko figurarekin, amabitxiek eta aitabitxiek bere seme bitxiei oparitzen diete tradizio moduan. Hementxe arrasaten karapaixoarekin horrelaxe egiten da. Bitxo. Entzuntan naukan izena eta hori, baina enekien hori oitxura horrena oparitzeana eta bitxo, enak izan. Hori azkenen da, udaberriaren eta garizumaren etorrerarekin lotzen da. Bitxo. Horburekin jarraituz, goikostoak endo, hau berez, egosi beharko genuen horrela egosiko genuke, hartu eta egosten, bestela inalda baita kipula erregosten jarri, salteatu kipula horrekin, da gero salda pixka bota, eta utzi horre egiten ere, eta urdai azpikoarekin, hori beste bertzio bat izan daiteke, baina, klasikoena ero horburuak egostea izaten da, eta gero, eitia, geroko saltza berdia erotan nadakoa. Hau ekin goitu da nabin da, xerra finetan moztu. Ikusi dezue hortxe, karapaixoaren argazkia bertako arrautzak oskolarekin eta guzti hartzen da. Badakizu, oskola ere kontsumitzea dagoela? Zuk noiz bait kontsumitu dezu oskola? Ez, gure txian, abono moduan da, olakoak bai, baina jan, ez da tortilean baten onartzen dut, nahi gabe, erori zaigula behin baino gehiagotan, baina bestela ez, holan ez dut, holan ez daukat niko eroa nahi zortan. Ohitura hori kontsumitzeko, kaltzio eta karbonoz osatuta dago oskola hori, eta gure nutrizioko, osagai beharrezkoak ere badira. Beste erabatea ere kontsumitza daude noski,
Eta badago jendea, oskola kontsumitzen duna, baina noski esterilizatuta erron behar du, eta ondo txikituta, eta hautsorrekin, Ze necesidade, Ze necesidade? Ze necesidade, naiz eta garbia da, oskola, zein, hau, zetako, hau da, ez txuletakin ezurra ni gustatzen zait, oso ondo, ni barruko jadot eta zuk jan oskola. Badauket lagun bat ere kiwia azalarekin eta jaten duna, esaten, ostra, zuk jaten duzu kiwia azalarekin adibidez? Ez, Kipiorekin txatin behar eta dena. Beste zerbaitena, baina kiwiana, kiwia, jende askori gainera, azalak eta itei holan granulak eta bere onurak baditxu, azkenen mineralak baditxu, eta, beste era bat kontsumitzeko, ez? Erotu bargala. Armitz, saioa joaten nahi zaigu. Hauek ikuste duzu, holan frijitu, noizean behin horrela, patatak izango bazean, muitxu, eta geratzen di holan kurruskari bezala, ez? Orduan, hauek, kurruskari euskagunean, atako itxu, holan paper gainera, hau olioa gehiaizkoak entzeko, patata horiei, buelta batzuk emango izketoin, gurin pixka bat gainetik bota, eta gero presta euskagunean, arrautzak frijitu eta platera muntatzea besterik ez da izango. Patatak oinarrian, gero horburuak, arrautza eta urdaiazpikoa. Ni kozinatut ez gustatzen urdaiazpikoa. Ni egiten dutena holan oliotan da pasata, ero mikrohilabean, ni gordin gustatzen. Nik gero ingo dut orduan zure partez. Nik pasako gero zarta gidit eta bi eratara. Ingo ditugu gaur horburuak. Oso ondo. Venga, oitxe gatoz. Zeitxura daukaten, patata hauek, Zandakoa lehen hartu eta noizean behin gurina hartzen da holan, gainetik bota holan, gurina beldur gabe, oin zutan jarritxot, baina badaude. Horburuak ere frigituta dauzkagu. Orduan, urdaiazpikoa moztuta, falta zaiguna muntatzea. Horretako, oinarrian, patata batzuk jarriko ditugu, gero, horburuak eta bukatzeko arrautza hemen. Indudana, horburua frigitzeko erabili dudan olioa iragazi indut eta olio berdina dauka. Orduan, honek horburuen zaporea badauka. Eta hemen, frigituko ditugu gero, arrautzak. Orduan, arrautza arrazioko gero bi. Bi arrautza, ezta? Bi. Ze? Hori, ja hemen niko bizi ez daukago? Hombre. Bale. Ordu hauetan, zondo sartzen dan. Bakizu, arrautzak iteakon, arrautza frigitu egiteakon garaian, guri erakutsi ziguen, inoiz ez hausteko arrautza, bota behar bezuen toki ontzi berdinean. Hau da, zartagian bota behar balmadikezu, zartagitik kanpo hautsi eta barrura sartu. Zer salmonela gehiena daukana, normalen izaten da azala. Bai. Orduan beti kanpoan egin eta ondoren eta hemen behintzat frigitu ingo duzu eta gaitz erdi ze beroa izango du, baina zenbat egite dute maionesa bat eta kras eta ontzi berdinean gero arrautza puskatu. Hori ez beti, mailan ero iskina batean eta gero kraskatu egin behar den. Egia da arrautza ondo frigituko dala eta, salmonela pixka bat balin badauka, ondo egosita eta ondo frigituta balin badago, desartuko dela, baina beti kanpoan egite balin bada, hobeto, eta berak izaten duen bezala, maionesa baten kasuan adibidez, ez degula, ez frigituko, ez egosiko, ez ezer, hor arriskua indikan ere, haundiagoa dago. Bai. Bueno, arrautza frigitzeko misterio handirik ez dago, olio beroa, gatz pixka bat, eta, hemen ikuste duzu, patatak oinarrian, gero, horburuak, kabi baten modukoa ematen du, ezta? Gainean, hemen, eta arrautza egiten dituzuenean, arrautza apurtuak, nahi dituzuenakin, nahi dut izan hola, patata oinarrian, gero, txistorpusketak, Portugalen egiten dutena makaiauarekin da ero arrautza frigitua gainean. Kombinazio hau, egia esan, inoiz ez da gaizki ataratzen. Egia esan arrautzak edozerekin, oskolarekin izan ezik. Hori bai, lehen da bizi mesedez kirola pixka bat egin, hau bazkaldu, eta ondoren beste kirola pixka bat gehiago egin beharko da, Beste olio, gurin, koipe, goxua, bai. Baina, kirola ere. Gero siesta. Gero piarri. Arratzaldian, nire lagun batek, hor, esaten da, kirol munduan, entrenamentuak doblatu, Zero, bi aldiz goizian eta atxaldian. Eta nire lagun batek esaten, ni kantxotzi joa justo doblatzen ditut. Besterik ez dut ezer. Buelta emateko beste lan. Horrei, buelta emateko. Vale. Beste ezer ez. Perrexil pixka bat, eta malen, badakit ez direla, zure amamaren horburuak urdaiazpikoarekin, baina hemen
nire proposamena eta ea gustoko duzu. Guk, bintzat, dastatu ingo ditu, orduan, sardeskaba eta labana eta hori moztu egin behar da, hori hartu eta apurtu egin behar da dana. Ega. Apurtu zurik, zu izut mozteko aukera hartu. Tori hau zuria eta honetako. Eta hau golan, moztu dena apurtu, eldur gabe. Bueno. Honeko, xue egon behar dugu, bai edo bai. Nik orburuekin hasiko naiz, garbi jaten. Gero lizunkerietara gero pasako naiz. Ea denetik hartzen duzuen. Han dituzula inoiz orburuako lehen frigituta? Ez. Benetan, Oso goizuan, ez que nahi frigitutako guztiaren. Baina hau, neurri jan, Gainera esan ditugu, orburuak dauzken propietateek, Garbitu iten dizula, diuretikoa da. Digestiboa da, mineralak, lasai, gantzonak. Esan dagoa, gero siesta. Bikain. Korrikalikaz. Edo korrika pixka bat. Bigarren narrezeta hobetan. Bigarren narrezeta. Zigor, ez dakit Malenen amonaren bezain onak zeuden, baina oso onak, benetan. Erragatu dira, bai. Orain, errezeta motzarekin joango gara, eta horretarako orburu frigituak egingo ditugu urdaiazpikoarekin, eta lehen esan bezala romesko saltxarekin. Eta jakin egoen moduzuen nola egiten den, begira. Orburuak frigitzeko lehendabizi egosi, irinetik eta arrautzetik pasa eta ondoren olioan frigitu. Bestalde, urdaiazpikoa tartagi bero batetikan pasa. Romesko saltxa egiteko tomatia eta baratxuria laberatu eta gehitu urrak, almendra, ozpina, pipermin gozoa eta ñora mamia. Dana ondo birrindu eta plateratu. Zigor, nik saltxa hau lehendabiziz probatu nunen, bileian izan zan, bakeiran, eta hori januen kalzotzarekin, hau da, porruekin. Pilo bat gustatu zitzaiten, eta gero hortikan aurrera ikusi nun barazki ezberdin askorekin ere kontsumitzen dala, eta esan ez, zera hobea, gaurko orburuak saltxa honekin egiteko. Oso ondo. Eta horretarako lehendabizi hasiko naiz gure orburuak frigitzen. Ikusi dezuen lehen nola zigorre garbitu dituen gure orburuak, orain egosita daude kasu honetan, eta erditikan moztu ditut, bale? Behin erditikan moztuta daudenean, pasako ditut lehendabizi irinetikan, ondoren arrautzak nahastu, arrautzetik, eta hemen dauket olioa ja frigitzeko, beraz, lehendabiziko pausua honekin hasiko naiz. Oso ondo. Saltzak gero da, osagai guztiak ja ekarri dituzu tomateak eta inda, eta horiek izango da dena batu eta berritzea besterik, ez? Hori da. Oso ondo. Hemen, ez da inoiz aukera izan duzuen, baina izaten diren kaltzotzen, horien festa eta bere sasoia danean da, jendea juten da jaten hauek. Eta holako bapero berezi batero ematen dizute, gero holako guanteaekin, gaina holako latesekoak ero erabiltzen dituzte, segiala erreberri egoten die, eta ordan eskoa pixka belztu iten dira, eta ikusteko esatu duzu, nola doaz horrek, jaten da dana, gozatzen, ezkenean nola zikintzen zaenean zerbaitekin, eta hor daiola esaten dana ez, zaudenean zerbaitekin, satisfazio, placer puntu bat, ez? Bida, hori ere bertatu zitzaiten, Singapurren ibili nintzen, hor dago plater oso berezi bat, chili crab izena duna. Eta hori ere, bio bat zikintzara eta horrela, eta horretarako ematen dizue beroa, eta bida, horri gogoratura ez dit. Gaurkoan barazkiak labean erre ditugu, baina hemen barazkiak modu askotara jarri ditugu, eta egia da barazki bakoitzak guk, menestra egin izan dugunean eta jatetxetan lanik aipatu izan dizuen, nola barazki bakoitzak bere denborak zeuzkan egosteko garaian, eta guk dano dakigu barazkiak oso ona direla, eta vitamina, eta mineral eta pilo bat dauzkatela eta, baina asko egosten baitugu, vitamina horietako, ongarri horietako asko, desegin iten die, galdu iten ditugu, ez? Horda, noski, hoberena, barazkiak gordini jatea. Gaur hitzein dugu, norbaitek arrautzan oskola jaten badu, nik uste dut orburu gordinak ere janalko dituela. Eta orburuak gordinak, seguru, oraindik eta lehen... Mineral gehiago izango dituela. Dena gehiago izango dute lehen aipatu duzun guztia biderkatu ingo dala. Baina, aukeran, nahiko eroak garen hontan egosi iten ditugu.
bai, hori esan doko, ez? Denborak errespetatzea garrantzitsua da, eta guri eskolan bai erakutsi ziguten, ez? Holan, adibide erraz bat esateko. Lurrazpiko barazkiak urrotzetik hasita. Hau da, patata, gehien bat ezagarriena patata da, ez? Patata urrotzetik jartzen duzu, tamainaren arabera irekiten hasten danetik txikia badira 21 minutu, eta bestela ordu erdi 40 minutu ere haundi batek behar ditu egozten. Eta gero, azenariak ere, bueno, lurrazpikoa dira, baina eia sartzen jo gehiago barazkietan. Eta beste barazki guztiak ura irakinetan gatzarekin, ingleserako egozketa, guri teknikoki esan da, hau ostelaritzan erakutsi ziguten moduan, eta horri izaten da ura irakinetan bota, eta denbora, egia da gustuen arabera, baina nik ez ditut, edo zegoela, nitzen ditudanean menestraero, minutu bat, 2-3 minutu gehiago ez ditut usten, eta bai gustatzen zait koska itean, ez ditut esango crunch egin dezaten, baina pixkat, koska egin behar izatea, ez dut nahi desegitea gogoan. Egozketa horrek ematen diona da, hori esaten duen bezala, egosi egiten dira, bigundu egiten dira, eta batez ere kolore asko ematen dio egozketa horrek. Orduan hartzen du kolore politxo horri. Zu guztien bai juzun leka batzuk, ez? Leka patatak etxean normalean, jaten ditugun leka patatak. Horrek patatakin batera, gure etxean patatakin batera jartzen ditugu, eta orduen, ordu erdi baino gehiago egoten dira. Leka patata berde batzuk gutxik ikusiko dituzu. Leka patata jaten dituen etxean, ez? Baina patata normalean marroi aldera izaten direkak, ez? Hori da, denbora asko eraman dutelako horre gozten, eta egoan jartzen ditugunean, egia da, sardezkarekin gure etxean leka patata beti jaten dira, zapalduta. Eta porru patatak ere, zapalduta jaten dira, sardezkarekin, ez pureina, baina sardezkarekin pixka zapalduta bai. Eta horien kolorea, ez da kolore bizi hori, erakartzen duena, ez? Nahiago dut oso gutxi egosi zigorrek esan duen bezala, pare bat 3-4 minutu, eta ondoren amaitu, igual zartagian, ez da, olio pixka batekin eta horrela, eta pixka bat salteatuta, nik nahiago ez, bestela igual batzutan egosi egi geratzen dira, eta... Baina hori da gaur egungo kontua. Lehen, hemen, errezeta, nik badakizu, liburu pilo da euskadala, eta antzinako errezetaetan, denetan, hor agertzen zen, azalorea bexamelarekin. Egosi zazu azalorea ordu bete, denak ziren holan, 40 minutu, ordu terdi, eta esan duen, baina, ai ama, zer da? Eta hori etxetan ezautu, espagetiak eta gaur egun jaten ditu golan pixkat, esaten dena aldentero pixkat gogorxagoa, baina garai batean, hartzen ditu hor, joten zinen, erratza pasaten zen duen etxean, oiak egiten zen ditun, buelta pare bat espageti eman, segi egiten zen duen erropa zintzilikatzen, eta gero alako baten, Horkitu ez da? Egin daude. Nire amona kriston ondo kozinatzen zuen, eta jarraitzen du, baina egia da, justo haintxe komentatu dezula pastarena, kriston egosita egiten zituen. Jartzen zen un makarroiak edo horrela, eta kriston egosita. Ez dakit behar, txikitatik eta horrela kozinatu den zerbait izan da, eta... Baina, Armintz pentsa, zu txikitan ohitu zara, beti pasta egosia jaten. Ze gustatzen zaizu? Ja. Hori ezagutu duzu, eta zuretzako pasta horrela jan behar da. Bai. Eta ematen dizute beste toki baten, nolan, aldentero esaten da, eta parkatu duzu, hau, egosi aldi da zu pixka bat gehiago, mesedez. Bai, ez da? Ez da. Eta ero, azaldu aldizute, bai, ez, horrela egiten da, horrela jan behar da. Oso ondo, baina egosi aldi da zu pixka bat gehiago, mesedez. Eta, noski egosketa aldatu egiten da, pasta freskoa balin bada, edo ez pasta freskoa balin bada, pare bat 3 minutuetan, ja, hori pres dago. Hori aldatzen doaz gauza, gaur egun, urdai azpikoa, ez? Etxean urdai azpiko, gabonetan da jentia oparitxu izan dizkiot urdai azpiko osuak, eta horrek gero jentiak etxean ez dakit nola gorde, ni batzuk aldetzen diate. Egia da batzuk egiten dutena jun harakina, bere herriko harakinai, ordaindu diru bat, eta harakina moztu egiten dizu, gero utzean ontziratu, eta ero etxean izosgailuan gorde aldituzu, ero kanpuan behin utzean ontziratuta, ez? Baina ni gogoratzen naiz, honek, taska hauetan, zintzilek, gaina, jendeak erretzen zuen garaian. Erretzen zuen garaian. Urdai azpiko horiekan zintzilik. Azpian aterkitxo hori zeukatena koipian, erortzekoan. Horiek hartzen zuten gero, esentzia, sustantzia, hor zeon jende guztiana, parranda botazuela, erretzen aiziana, eta ala ere urdai azpiko hori zoragarria zegoen. Da gaur egon esate izute, ez? Toki ilun batean, temperatura kontrolatuan, egia da, urdai azpiko horri gero gaineko koipeak, inguratzen duen koipeak egiten du babes geruza hori, ez? Orduan gero guk jatetxetan dala egiten duen, egia da zintzilik ene euskan,
Orduan, behin, mozten hasitakoan, oberena, guk, beti izan duguna jatetxetan, trapu batekin bildu. Haririk, hilerik, botatzen ez duen trapu batekin, sugaldeko trapu lehor eta garbi batekin oskai, horrekin bildu, eta kanpoan mantendu oskailua, oskailuan ere gorde aldugu, baina oskailuan kontutan izan, urdaiazpikoa eta olako gauza jan behar baitu, ordu erdi lehenago, atera, eta hotza kendu hori sapore izan dezaten. Ze gauza hotzak, deno dakigu moduan, ez daukate saporeik. Orduan urdaiazpikoa, koipe hori botatzea interesgarria izaten da, eta gaur egun, ikusten duzue, saltzen dituzte dendetan ikusten dituzue, xerrara moztuta, ontziratuta, eta kanpoan dauzkate, ez daukate toki hotzetan. Orduan, ez dauka inungo arazorik. Eta urdaiazpikoak behar dira, behin jaten hasi ezkero, jan. Ezin dauki horre, niri bila bete, zela iraute izu bila bete, gonbidatu kuadriagoak etxera hartu eta venga, hartu hain, hori bai, iten dituzte batzuk, triskantza batzuk, labanakin, esatuzula, buah. Azten dira, ez da, eta horrela azten dira mozten, xaflak potoloak. Eta gero, teoriakin, bai, honek, koska hain behar dira zuta, ja. Oso ondo. Ikusten duzu, hemen txena harina ez nila horburua frigitzen, pasako ditut plater honetara, pixka bat olioa kenduko diot, eta beste alde hemen dakatena da ja, gure urdaiazpikoa ja, pixka bat zutik pasata, nahiko, utzi amaitzen ja horburu guztiak frigitzen, eta bueltatzen garenean ja hasiko naiz tomatea birrintzen, beste osare guztiekin saltsa egiteko eta amaitzeko ja plateratu eta prest. Bikain. Bueltan gaude, ikusten dezuenez ja horburuak ja frigituta, urdaiazpikoa ja zartagitikan pasata, eta esan bezala orain saltsa egiteko ordua da. Beraz, tomatiak honekin egin detena da izan da azalak kendu diot, baratxuri batzu jarri dizkiot, eta labera. 180 graduta 15-20 minutu, listo. Horrela prest. Ordu ningo detena da, ja tomatia barrua sartu. Eta baratxurikin batera eta hori da, baratxuria ere sartuko diot. Hemen gero piper txorizeroa, inora noien ere harakia. Hori da, baina inora dauket hemen txe. Beste... Gero botatzeko, nahi dut esan hemen botako duzula. Ospina eta... Hori da, ordu inora hemen barrun sartuko diot, honek ematen dio kriston zaporia, Hau da, kasi konzentratu bat bezala, zapore guztia bertan dagoena. Honek daukena ere da, ospina. Piper hauts gozoa, pikantia gustatzen bali mazaizu ere, ikutxu hori ematea daukezue, eta saltsa honek daukan berezitasun bezala, dira gure fruitu lehorrak. Kaso honetan, almendra batzuk botako dizkiot, eta urrak. Eta odana gero, oliorik eta botako diozu gero? Eta olioa ere botako diot. Oso ondo. Beste tomatia botako diot barrua. Erregela hori, 3 segundotako erregela entzun duzu inoiz? Hau da, zerbait lurrera erortzen bazaizu, 3 segundu baino lehenago altzatzen baduzu, ez daukala kutsadura. Eta hori nik askotan, eskolan, umen giroan bizi garenok eta umea jogitarteko erosi, jaso 3 segundu baino lehenago. Bueno, hor zientzilari batek ikerketa bat egin du. Eta, hain zuen, hartu zuen, holako jaki bat, erori segituan altzatu zuen, eta ero inkubatu izuen, 37 gradutara. Ez du balio, eta gero aldamenean zeukan beste bat, etzala erori, berdina, eta 37 gradutara inkubatzen eukin da gero, denbora batera, lurra ikututa segituen hartu zuenak, bakteria pila bat zeuzkan, eta besteak ez zeukan bat ere ez. Eta honekin, aurten gure eskolan modan jarri da, umek betetzen dituztenean, urrengo egunean, egunean bertan, badaudorako kaja batzuk ahundik saltzen dituzela honek borobila txokolatesko txikiak direnak, donutzan antzeko bine txikiak. Gure eskolan doko golako aldapatxo bat, eta antzetorren, 3 urteko gelako azala mutiko uste dut. Eta kajarekin posposik, eta aldaparen hasieran, pleun, erortzen da, zeuden, gutxienez, 37 gurpil karrera egiten aldapa beran. Dalak, bera joan gurasoa jasotzen, eta izute, honek ez daukan zer. Venga, hartu, kajan sartu, eta
Ume guztiakan, Eta hori 3 segundu baino gehiago izan ziren, ez da? Horrek izan zian, 7-8 segundu eta gutxinez bakoitzak 37 buelta. Gutxinez. Bazpare, za ondo harrapatzeko lurrean zion dena. Ze ona da, gurasoak hartu. Eta hori, ume asko deusegun gurasoak esaten dugu. Aurreneko umearekin, beti gure irakiten izaten genuen, lurra ikutu bat zuen ere, hartu eta dana ur irakinetan desinfektatzera. Bigarrenarekin, txorrotan espiak garbitzen genuen. Hirugarrenekin espazio testigorik hor kakartera erori zala, etzan garbitzen. Eta laugarrenei etzaio erori sekula txupetia. Bitxia da, etzaio sekula eroriari. Zer gauzak, baina hori ikasiten da esperientziak emango dizu. Baina, 3 segundotako horrek ez du balio esatako, Du balio, guk egia, nik, asko entzun dut eta esan da, baina beti broma moduan, ez da? 3 segunduko erregela hartu azkar, baina noski broma da, jakin da horrek ja, ez dula balio, berez. A ber, egia da, ondo bazaude osasunez da, ez dala ezer, normalean ez dizula ezer rehingo. Segun non ezer lur dan, baina, makalda hon norbaiti, agian, eragina diola. Hor daunden bakteriak edo dalako rapatzea. Ondo, ikusten duzu, zer egin deten, bota deten osagai guztiak dana ondo birrindu. Tomate saltxa tekstura honek dauka, nahi balen badezue lodigoa, alditxezue almendra gehiago edo ur gehiago bota eta loditasun hori aldatzen dijoa edo irina pixka bat ere bota dezakezue, hori zuen gustura. Nik nahi dut pixkat saltxa likido egotia gero bustitzeko garaian. Hobeto egoteko. Han bestela ogia frigitzen dute eta ogia almendrak eta frigitu dituzun toki hortan ogia frigitu eta hori desartu eta gorputz gehiago ematen diore. Hemen ja osagai guztiak prest ikuste dituzue horburuak, gure ordaiazpikoa, gure saltxa eta gure platera. Orduan, orain, ja momentua iritsi daia, platereratzeko. Meningo detena da saltxa azpian utzi. Eta, leheno gehiago ikustezan, orain gutxiko, tendana da, kutxu berezi bat eman. Horako malko bat. Malko bat, zela, ze politxa gelditzen da. Malko bat. Eta malkoaren gainean jarriko ditugu, gure horburuak. Oso, da? Horre, gaur egun biberoiak eta olakoak eta ikuste dituzu jatetxetan, dolan saltzak eta horre esaten dituzte, eta horrekin egia da batzuk badaukate ikutu artistiko bat esaten duzula, boasa. Ze, politxa, ez? Gero, gurdai azpikoa gainetik. Eta ez diot gatzai botako, ze ja urdai azpikoa gira gatza badauka, saltxari ere pixka bat bota diot, eta nik usten dut, honekin prest dugula gaurke platera. Espero dut malen gustatzea. Zior. Hori, hemen hau zuretzako, honen, mokadukoak. Eta bida, era erreza jateko, ez da? Prestatzeko. Eta normalean, goizuak gaten dina. Lagunok, honekin, euskazu, 2 errezeta astegukaran iteko. Hori lagunekin egon, egin beharreko danak eta, baina astelenean, txintxo, hor teleizta aurrean, gurekin. Oso ondo. Onditan. Agur, rengo astera arte.